bideak Lemoizko zentral nuklear honetara, batez ere salatzeko Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia eta Lemoizko Udala lur hauen etorkizunean egiten dabiltzen kudeaketa eskasean eta kudeaketan egiten dabiltzen akatsak salatzeko. Euskal Herria Bildutzako gune hau oso garrantzitsua da eta horregatik 2016ko apirilan, orain dela urte bete, Bizkaiko Batzar Nagusietan ekimen bat sartu genuen lur hauek Euskal Herriak berreskuratzeko pausuak emateko, eta hortik jada bi urte beranduago badabiz Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua negoziatzen lur hauek Euskal Herriaren titulartasuna izateko berriz ere. Esaten dugu lur hauek oso garrantzitsuak direla arrazoi desberdinengatik, eta arrazoi desberdin horiek batez ere historikoak ere badira. Herri honetan historia egin zen, herri honetan frankismoak inposatutako proiektu bat gelditu zen herri borrokarekin, eta horrek gure herrian esarri du nolabaiteko, argitasuna. Eta etorkizunari begira ere oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigu lur hauek, gune natural batean daude, oso estrategikoki kokatuak daude, eta baita ere bai, bueno, badirudi hainbat energia proiektu egun honetan kokatzen direla. Eta horregatik iruditzen zaigu honen etorkizuna erabakitzerako orduan zehaztasunez eta arduraz jokatu behar dugula. Lemoizko zentral hau Euskal Herriko mapan puntu beltza da. Puntu beltza da, baina itxaropen puntu bat ere bada, eta gure euskaldunon bihotzean beti lekutxoa gorde izango du, hemen egin zuten herri borroka hau oso eredugarria izan zelako, eta horregaitik askotan diogun Lemoizko herriarekin zorretan gaudela. Zorretan gaude beraiek lortu zutelako gelditzea zentral nuklear bat eta gure herrian, Euskal Herrian zentral nuklearik martxan ez izatea. Puntu horri jarraiki, Euskal Herria Bilduk uste dugu zor historiko horren ordainetan Lemoizko herriak honen etorkizuna erabakitzerakoan hitza izan behar duela eta erabakia beraiena izan behar dela. Ezin dieguna da frankismoan, frankismoa martxan jarri zuen proiektu bat gelditu izan zuten, eta orain ezin duguna da beste proiektu bat inposatu. Horregaitik Euskal Herria Bilduk aldarrikatzen duena da Lemoizek edo Lemoizko herriak berak ere izan behar duela erabakitzeko eskubidea lur hauen etorkizunaren inguruan. Bestetik baita ere uste dugu Iberdrolak ere erantzukizuna dauela lur hauen berreskuratzearen inguruan. Zergaitik diogu hori? Bueno, Iberdrola beregunean Iberduero izan zen, hau egiteko ardura izan zuena, Iberduerok hau suntzitu zuen, Basordaseko kala suntzitu zuen eta Porlanez bete zuen, eta horren kontura, gero moratoria nuklearra 84an ezarritakoan eta hau martxan jarri ezin zela erabaki zutenean, horren ordainetan Iberduero hori 2 milioi euro baino gehiago ordaindu zaizkio. Guztion poltsikoetatik, faktura elektrikoaren bitartez, guztiok, hiritar guztiok, azkenengo 25 urteetan ordaindu izan duguna. Horregatik diogu, orain Iberdrolak aberastasun horren trukean ere hemen erantzukizuna duela eta hemen zerbait inbertitu beharko duela edo behintzat hau berreskuratzen, luxei hau berreskuratzerako orduan izan beharko duela erantzukizun osoa. Bari dirudi, Eusko Jaurlaritza badagoela Iberdrolarekin negoziatzen 2018ko uztailean bukatzen zaion kontzesio hori orain bukatzeko, eta arinen bukatzeko, eta ez dugu ulertzen da ze interes duen Eusko Jaurlaritza kontzesio hori ahalik eta arinen bukatzea, eta honek sortarazten dugu alarma bat, eta alarma hori da arriskoa ikusten dugula Iberdrolak hemen erantzukizunik hau berreskuratzeko orduan erantzukizunik izan ez dezala. Uste dugu hori ez dela bat ere onargarria. Horrez gain, Eusko Jaurlaritza azaldu da jada hemen akuikultura proiektu bat baduela, akuikultura proiektu horren aurkezpena egin zuen, baina ez dakiguna da herriak horren aurrean zer esaten duen. Esan dudan bezala, ezin duguna da proiektu arrotz bat inposatzea onartu, eta uste duguna da Lemoizko herriak berak izan behar duela erabakia hemen zer egingo den. Baita ere, akuikultura proiektu horren inguruan edo beste edozein proiektu horren inguruan uste dugu Eusko Jaurlaritzak ez duela legedia betetzen. Hau da, legediak kostaldeko lurraldekako arrokako zatikako planak dionea da
du gauzai hau lehenengo eta behin berreskuratu egin beharko dela, eta berreskuratu ezin bada, horrekin edo ingurunea babestearekin bateragarria den proiektu bat egin beharko dela. Eta gu dakiguna da ez dutela azterketarik egin. Ez dute azterketarik egin jakiteko hau berreskuratu daiteken, basordaseko kala berreskuratu daiteken, edo eta berreskuratzea ezinezkoa bada, zein proiektu izango den bateragarria ingurune hau babestearekin. Eta uste duguna da, etxea hortik hasi behar dela eraikitzen, hau da, azterketa hori egitetik, jakitetik, hemen zer egin daiteken edo eta natura babestearekin egokiena ze proiektu izango den basordaseko kala edo eta inguru guzti honetarako. Hori dela eta Euskal Herria Bilduk hiru erakundeetan, hau da, legebiltzarrean, Bizkaiko Batzar Nagusietan eta Lemoizko Udalean ekimen batzuk aurkeztuko ditu eta ekimen horietan eskatuko duguna da lehenengo eta behin izatea titulartasun konpartitua. Hau da, honen jabetza eskuratzen dutenean, jabetza hori izatea Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia eta Lemoizko Udalaren titulartasunekoa hiruren. Eta ez horiek Eusko Jaurlaritzaren zeren eta badirudi hori gure kudeatzen ari direla. Bestetik, bigarrenik, eskatuko duguna da, honen etorkizuna, lursail guzti hauen etorkizuna, ez horiek honen abaizik eta inguruan dauden lursailena ere, izatea, erabakitzea edo berrestea Lemoizko Udalak herri galdeketa bitartez edo eta prozesu parte hartzaile bitartez. Honek bermatuko duelako proiektu inposatu gehiagorik ez izatea. Hirugarrenik eskatuko duguna da Iberdrolak erantzunkizuna izatea. Iberdrolak hemen diru pila bat poltsikoratu du honen kontura eta orduan orain Iberdrolak erantzunkizuna izan behar du honen berreskurapenean. Eta azkenik eskatzen duguna da esan dudan legedia betetzea. Hau da, azterketa bat egin behar dute, jakiteko lursail berreskuratu alden, edo eta berreskuratu ezin bada, zein aktibitate izango